Behar nun, neri ongi egiten ziten, igual jendea pentsatzen du egiten nula bertzengatik baita ere lagundu albadut noski, baino zen gehiago neretza terapia. Erratia ja oiukatzea bezala ez laba izatara, bira, erinago edo arazo hau du, eta pastillak dire hau eta hau. Eta solastu tratamendua bertze gaitz fisiko eta solasten den bezala, eta horren neri lagundu dit pila bat, solastea normalizatzeko. Nintzen medikazioakin antxetateagatik, eta horra nintzen barnea hausnarketa horiek konpartitzen Instagramen, baino pribatuan, konturatu nintzen gustatzen zaidala pila bat gauza egita solastea, hausnarketa horiek konpartitzea, ez? Eta horren erran nun, ze bat ez dutiten hori, baino eskala handiago batin. Oraindik distintzia handia egiten dela, osasun fisiko, osasun mentala, nahiz eta dena osasunan barren englobatzen den, gero realitatean ez duzu erraten hain erreix antxetatea dut, erraten duzu erreixago, ez dakit, tripako mina dut, ez? Baina ikusten dut hor ere generazioetan aldaketa bat, lehen ikuste solasten zela askoz ere gutxiago, jakintza ere gutxiago zen, eta orain gerozta gehiago solastu jendiari da animatzen, baina kostatzen zaigu ere ze, ohituta gaude erakustera beti onena, eta sare sozialetan ere, influencerrek eta normalean erakusten dute alde ona. Hasieran igual ziren gauza serioak ni ere nintzelako umore txiste sobera ikeko gauza diren bezala, eta gero ja hobetu naizen enean, animatu naiz egitera bertze motatako bideoak, igual ere kritika soziala dutenak, baino beti ere irritik. Zidutzen zait horrek ere engantzatzen dula pila bat, eta igual da gai potente bat, baino irri egiten duzunez galtzen du pixu hori.